izugarria izan da talde honek egin duen lana, azkeneko hilabeteetan, eta hori gero estudiora etortzean nabaritu da. Ander, berak klaketa batekin grabatu behar izan du, eta musikari direnontzako, horiek oso ondo dakitenez, sekulako lana oso zehatza izan behar duzu jotzen duzunean, eta lan hori aurretikan eginda baldin bazeukan ere, gero hemen estudioan, hor egon da erne, eta izan da oso zona, ez? Lan egitea berarekin gaztea delako, oso gazte, eta pres gainera ikasteko. Beraz, niretzako horrelako jendearekin topatzea, beti oso motibagarria izaten da. Maitanek ohitura baldin badauka atzekin jotzeko hemen puarekin jo behar izan du kantu gehienetan, eta orduan hor ere bai, nabaritu da berak egin duen lana, eta baita ere, errepikatzeko eta erritmoarekin bat egiteko hor egon da jarrera oso baikor batekin. Gaina esan bat dugu Maitanek baduela horrelako izaera bat oso positiboa, eta horren etengabean egon da animatzen, ez bakarrik bera garbatzen zuen bitartean, igual hor pizkatu urduri zegoela, baizik eta beste guztiok garbatzen ari zirenean baita ere bera hor egon dela sustengo ematen. Fermin Bouza gitarra jole aparta daukagu, eta esan behar duguna da, bitxia bada ere kortaturen amplifikadoreak oraindik zenbat soinu eskaintzen dituen, bai Euskal Herriko bai kanpoko talde askorentzako, ez? Kortaturen Fender Twin Reverb JBL bafflekin duela 30 urte edozi nuena hemen daukagu, berenea estudioetan, eta azkenean Fermin Bouzak ere bai Telecaster bat hartu zuen, eta Telecasterrak eta Fender horrek lortzen duten benetan soinu izugarria, gero baita ere beste Gibson erabildu eta Marshalla, baina gitarrak nik uste dut oso ondo gelditu dira. Bataniaren ahotsa igual izan zen momenturik delikatuena, dudarik gabe ahotsak definituko duelako zer izango den proiektu hau, berak lehenago Las Cutas del Mistol, gero Dispositibes, baina gero baita ere zuloaken beste proiektuak ziren, beste izen batzuekin, baina nabaritu da niretzat, Tania de Sousa bezala azaltzen zarenean, justuago, zure proiektua da, zu zeu zara, eta hor igual nabaritu dut tensoago egon dela grabazioak egiterakoan, batzutan urdurago eta guzti, baina amaieran lortu dugun emaitza izugarria dela, ez? Beraz, oraindian asketekin hasten dela, orain hasten gara gozatzen, ez? Horri gainera ditu behar diogu, tensio horretan, eta niri gainera asko gustatu tensio batean ere lan egin zenbait momentutan, ezin da gehiagik tinkatu, ez dela soka puskatu egiten da, eta horren osagai guzti horiekin, nik uste dut badaukagula material oso ona nahasketetan disko benetan borobila egiteko. Ni ja lehenagotikan Ferminekin inun lana zuloaken, eta benetan esperientzia oso bat izan zen, asko ikasi nuelako, metodologia aldetikan gauza asko irakatsi zizkidan, eta orain ja hitz egin genunean proiektu honetan elkarrekin lana egiteko, nik sekulako ilusio egin zidan zeren, badakit bera oso zorrotza dela lanean, disiplina handikoa, eta bintzat emaitza ona izango dela, ez? Hori bintzat ziurtatzen duzu, emaitza on bat izango duela, beraren lanari esker, oso eskertuta orokorrian.